Azizi hogeita den belek Bilboko kafetegian Gizakien aztarnak eta istorioak gordetzen dituzte museoek. Eta jendearen joan etorriak eta eguneroko bizitzaren nabardurak kafetegien hormek. Mundu txiki horretan kokatu du Javier Muguruzak Kafe Moka izeneko liburua. Irakurlea horriak pasa ahala entzule isil bihurtzeraino. Javier, musika eta hitza oso garrantzitsua izan da, beti zuretzat. Bai. Eta orain hitz bildumarekin lehenengo liburua. Gauzasko idatzita honetan urte guztietan, baina lehenengo liburua, eskuartean, Kafe Moka. Bai, lehenengo novela edo, orain arte narrazio motzak, landuak dituen, umentzako gauzasko idatziak, eta oraingoa, novela edo, en fin, entzegu novela, ez dakit, zehazki nola ditu. Kafetegi batera sartzeko gonbidapena ikusten dugu azaletik. Azale derra. Asko gustatu zait, Lorena Martínez Oronoz, ilustratzaileak egindako lana, Arkaizkaroren bidez ezagutu nuen, justu hemen, gauden lekuan, geldituan nintzen Arkaitzekin eta azaldu zen. Emakume honekin tertzean oso fina da, Javier. Eta gero konprobatu nuen baietz, eta egin du lan zoragarri bat. Irunen gaude? Bai. Irunen egongo da, Kafe Moka be bai. Inspiratu niz pizkat hemengo kafe, badago hemen Kafe Roma izeneko bat. Hasiera batean pentsatu nuen Kafe Roma jartzea, novelari, baina gero konturatu nintzen, begiratu bilatzailean eta ehunka zeudela munduan zehar, eta jarri nion Kafe Moka. Suitzako Kafe Moka batean, Jose Riperorekin kontzertu bat eman genuelako. Upa, ederra. Oso horretzapen berezia daukat kontzertu hortatik eta hola erabaki nuen. Zenbat urte, Javier, segurazki irakurtzen mundua ikusten gogoeta egiten, pentsakera kritikoa norberak egin behar duen lana egiten, eta apurtxuet horri buruzko nasketa bat izango da, ekartzen diguzuna liburuan, badalako, gizartean pilpilian dauden betiko gaiak eta gai berri buruzko hausnarketatxoak eskainiko dizkigun liburua. Bai, nik uste betidanik izan dudala joera hori, ez? Hor nire talaiatik edo, nire ikuspuntua edo landu eta jorratzekoa, punteak hartzekoa, gogoeta egitea, irakurtzea betidanik gustatu zait, ez da kasualidadea. Eta beti izan dut hori eta gero iritzia ematea ere gustatu izan zait, ez? Bai irratia, bai egunkarietan ere idatzi ditut, bere artikuluak, beti egon da hori, alderdi hori. Lehenengo pertsonan, dator kontakizuna, Alberto, izango da. Musikari izandako kamare lanetan dagoena Albertoren ahotik etorriko zaigu, liburuan agertuko den guztia, eta esandakoak, ez esandakoak, iradokitzen direnak, horrelako tonu atseginean kontatuta, Ramon Zaizar Bitoriak diosku moduen hitzaurrean, ederra, hitzaurrea be Ramon Zaizar Bitoriaren izatea? Bai, eskertzekoa, egia esan. Hor txiripa baten ondorioz eskatu zidan irakurtzeko, asko gustatu zitzaion Ramoni, eta animatu nintzen eskatzea, idazteko, hitzaurre txiki bat edo lerro batzuk idazteko, eta beretan eskertzen dut bai, egindako lan hori. Eta beste izen handi bat, aipatuko didazu orain, bestak beste batuko zaigulako, Euskal Herrian musikari handi bat lagun mina, zeuri ebe bai, liburuaren irakurle fina izan dako, nor gonbidatu duzu, elkarrezketara gurekin egotera, eta zergaitik. Gaurko pentsatu dut idazle bat ekarri beharrean, beste mundu bateko artista ekartzea, ez? Kasu honetan musikaria, azken finean oso gertuko mundua da niretzat, beti mugitu nahi zor, literatura eta musikan, eta Mikel Aspiroz, azken ia 30 urteotako lankidea eta bidaide ubiatu dut.
Kamareroa naiz. Kamarero esaten dudanean, ez dadila terminoa nahastu hor zehar dabiltzan tabernari baldarna raspila horrekin. Ez mesedez, kamareroarena bere baitan duintasun handia gorde duen ofizioa da. Javier, nik uste jende askoren eskutuko ametsetako bat izango dela kafetegi polit baten jabe izatea. Ez dakit, nire kasuan, bai. Nik erdi brometan askotan aipatzen nuen, oain ja ez, oain berandu da. Baina gari batean esaten nuen. Ari izan ezkero, amets bezala edo, izatea nire gustoko kafetegi bat, nire gustoko musika, giroa, eta bar, eta bar. Oain nolabait, beste modu batez edo bete egin dut amets hori. Albertok lortu du, Kafe Moka eleberriko protagonistak, musikari izandakoa, Bai. musika taldea utzita, kafetegi baten jabea da, ez daukaz ikusterik zurekin, hala ere? Bueno, neurri batean bai, adibidez amets horri dagokionez, antzekotasunak badaude, bea musikari izan zen, denboraldi batez, arrakasta pixka lortu zuen pop talde batean, eta dirutxo horrekin, zer egin, zer ez egin, jazz musikaria ezin zuenez, bere mailak ez zion ematen horretarako, maila teknikoa esan nahi dut, azkenean kafetegi txiki hori ireki zuen. Nire kasuan musikari izan naiz bizitza osoan eman dut hortan, eta ez dut kafetegirik ireki. Gogoetak egin dituzu. Eta azken urtietan egindako gogoeta asko, irakurketa asko, hemetik egongo dalako aitzakia izango da, noski, kafetegia, gaur egungo gizarteko pil-pilean dauden gaiei buruzko, gogo eta txikiak egiteko, kapitulu oso laburrak, egiturari dagokionez, Javier, eta bertan, aitzakia ez izango da, kafetegira sartzen den bezeroak esaten duena, euren arteko solasaldiak, Albertok egiten dituen lehenengo pertsonan egingo dizkigun gogoeta horiek guztiak, dana bat abestien atzien, hala ere, oso, irakurterraz egiten den novela izango dela esango dugu. Horixe jasotzen ari naiz, bai. Erraz irakurtzen dela. Inkluso maila hundirik ez daukan jendea ere ari da, esaten, ari zait transmititzen, gustorari direla, eta ez dela zaila behintzat, jende askorentzat oraindik ere, irakurtzea, euskaraz irakurtzea, zaila egiten zaio. Daude, aipatu dituzun gai horiek, igual errealitateak esango nuke, gaiak baino, beti gai hitza erabiltzen dut, baina uste dut errealitateak direla, pilpilean dauden horiek. Dago jorratzeko modu ustez berezi bat, ez dago jendea hor gotortua bere posizioan eta kasuren bat badago, baina orokorrean jendea badaki entzuten, badaki kontrastatzen, badaki erlatibizatzen bere posizioa, bere iritzia, bere ikuspuntua. Eta gero dago Alberto oso importantea da, narratzaile protagonista, kamareroa, kamareroz jantzita, lan egiten duena, eta hor nik uste badagola pertsonai horren segurazki eztabaida eta debate horien bitartez eta pizkana joaten da azaleratzen nik uste Albertoren izakera. Izakera munduan kokatzeko modua eta bar. Uste dut hori dela novelaren beste funtsetako bat edo faktoretako bat. Sortzaile moduen aitzakia dela be bai, kantatan egin zuen moduen, orain literaturan gogoeta egiteko gizarte likido honi buruz. Badut joera hori, nik uste dut betidanik izan dudala. Ez alferrik, adibidez irrati publikoan, 13 urtez aritu nintzen, erraz esaten da, 13 urtez, asteburutan nire homilia botatzen, lagun batek esan dit, bla, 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 tar. Joera hori badago, dudik gabe. Bestaldetik, ez dut uste homilia erabili dut, baina ironikoki. Ez dut uste izan izenik eta gero eta gutxiago hori garbi daukat, gauzak aholkuak eta antzekoak ematekoa. Gero eta gutxiago gainera. Begirada bat eskaini, asko jota.
Eta gai hauei buruz ere, hor pertsonaien bitartez eta saiatu naiz, bueno, zalantzak planteatzen, zenbait ate irekitzen, gogo eta eragiten, eta bar, baina ez dago aholkurik, ez dago iritzi borobilik eta dogmatikorik. Hori da apustua, ez? Zalantzak kontraesanak guztiok ditugunak, Albertok izango dituena, gris hori, ez da? Eta egun batetik bestera, beste datu bat jasotzen dugu eta iritzi alde dezakegu, gaur egun ez dago oso modan hori, danok oso muturrekoak gara. Ez. Nik hau uste dut garbi ikusi nuela, segurazki lehen dizetorren, baina pandemia garaian eta ikusi nun ezinezkoa zela jendea, segurazki ni barne, gero neurria daude beti, baina bueno, milimetro bat ere mugitzea bere posizioetatik. Oso interesgarria iruditu zitzaidan, bizitu genuena. Eta hemen saiakera da, gai izatea pertsonai gehienak, bezero gehienak, aldatzeko, kontuan hartzeko, bestearen iritzia, eta bar, apustu hori dago, liburuan zehar. Bezero batzuk oso bereziak izango dira, euskaltegiko irakasle batzuk pasatuko dira, taberna kafetegia, ez da oso handia, eta giro berezia dago, eta bertara hurbilduko direnak, Albertok asko maite izango ditu batzuk, psikologo talde bat egongo da bebai, orduen talde batetik Jon, Aurora bestetik, tarteka sartzen diren pertsonaiak bebai, gogoetarako tartea utziko dute, baina gai handi horiek psikologiari dagokionez, euskaltegiko irakasleak izan da hizkuntzari dagokionez. Bai, azkenean konturatzen zara fokua jarri dudala, hor azaltzen diren, nik oso gertutik ezagutzen ditudan mundu horiek, ez? Euskal mundua nolabait esateko, bizitza osoa eman dudalako euskal mundu euskara ikasi ezkeroztik, mundu horretan murgilduta, eta gero bestaldetikan, niretzat psikologiaren mundua, beraiek beti ere, nabardura egiten dute, psikoanalista direla, psikologoak, oso gauza ezberdina omen da. Orduan, bestelako gaiak ere badaude betidanik hor kezkatu nautenak, baina esan dut ezagutzen ditudan mundu horiek azaltzen dira novelan. Nik bi gomendio ekarri izkizuet, bata da, hemen Iruñan gaudenez, Galo Biergeren Los Culpables, Pamplona 1936. Oso liburu berezia, kutxuna, Galo Bierge Iruñeko CNT-ko militante bat izan zen, 36an atxilotu eta hemen bertako Ezkabako presondegian sartu zutena, eta halako memoria liburu xume baina oso eder bat idatzi zuen, kartzelako oroitzapenak eta Iruña altxamendu garai hortan ere nola izan zen kontatuz, eta oso liburu hunkigarria eta polita da. Eta bestea, aipatu nahi nuena, Xabier Gantzarainen Zuloa, bere garaian elkarrek Tene Mujika bekarekin argitaratu zuena, bere garaian oso gustura irakurri nuena, eta nolabait, hainbat artelanen bitartez Euskal Herriko historia hurbileko pasarte ezberdinak kontatzen dituena, eta oso liburu gomendagarria. Hizkuntzari dagozkionez, azken aldiko oldarraldiak eta mai gainean dagoen gaia da, baina oso, era ezberdinean ikusten hasi gara kontua bebai, askatasuna, orain urte batzuk, segurazki, guztion erdigunea zana, baina hitzak berak ze kuriosoa ze nahi hartu duen azken aldi honetan. Zenbat aldatu da dana, sentsazioa, inflexio puntu horretan, Javier gaudela, zaharkituta geratzen ari garala batzuk? Zaharkituta, ez dakit, nik ikusten dudana da pixkat topikoa dirudi, baina ez da, kapitalismoa oso azkarra dela. Eta badakizkiela bide asko eta modu asko bere helburuiek lortzeko, esaterako, askatasuna aipatu duzu. Lehengo gurean Astizi entzun nion, Inigo Astiz, kazetariari. Ardurari gabeko askatasuna, hori ari da zabaltzen. Sartrek aspaldien esan zuen, kondenatuta gaude askatasunera, beraz, arduratsuak izatera. Eta zabaltzen ari da, nagusitzen ari da, beste gauza bat, oso kurioso, baita mundu progretan ere,
Ze, Ayuso ikusten baldin badugu, denok esaten dugu, Ayuso da, ja. Ez, baina gurean ere bai, gure giroetan, eta zabaltzen ari da ideia hori. Arriskutsua iruditzen zait. Gero beste aldetikan erlatibizatu egiten da askatasuna, bera, ideia hori, liburuan, zergatik, inkontzienteak, papera handia daukalako, pisu handia daukalako, novela osoan. Eta inkontzientean sinisten baldin baduzu, edo uste baldin baduzu, hori existitzen dela, horrek eragiten dizu, eta ez zara pertsona libre. Olakoak saltzen dira. Gizartaren infantilizazioa, hortik tiraka, familia, umeak nola ezitzen ari garan, gauza askori buruz, esan dugu, iritzia edo gogoetak egingo dituela Albertok, eta batez be, esan diguzun orain bebai, zenbat referentzia dituen berak, zenbat referentzia dauden liburuan zehar, baina egia da. ez da astuna egiten bez. Batzutan horrek astuna egiteko arriskua izan dezakelako, baina, bera jantzia da, berak irakurri egiten du eta ekarri egiten du. Horri aldetara, izen eta bizenekin, autore oso ezagun, musikari oso ezagunen, pasarteak, esandakoak. Bai, egilearen saiakera izan da modu naturalean, uztartzea, era hortara, ez? Sartzea egia da, egileak baduela joera hori ere, beste joera bat, eta da, adi egotea, irakurtzea eta apunteak hartzea. Eta, kasu honetan, bazeuden, gauza batzuk nik bota edo esan egin nahi dituenak, eta hor azaltzen direnak, gero, baliteke batzuentzat igual gehitxu izatea, ez? Ez dakit, horian neurria da. Alberto hainbeste obsesionatzen duen neurria. Batez ere harremanetan, distantzia neurria baino. Ez talako errezabez neurri txikirak hartzea. Gogoetak, esan dugu, kapituluak oso laburrak eta gainera izenburuarekin. Zeri buruz hitz egingo diguzun, kapituluan esango diguzu, eta oso labur doa. Nolakoa izan da, esan duguna, idazketa eta batez be, segurazki, orrazketa liburuarena. Bai, orrazketa handia, bai. Idazketa egia esan, neraman 10 bat urte errelatorik publikatu gabe, segitzen nuen idazten, umentzako gauzak ateratzen ari nintzen. Eta halako batean, nahi nituen gauza batzuk esan. Batez ere nik uste dut, 19-20tik aurrera hor gertatu ziren, anaiaren galera beste zea pertsona baten oso gertukoa, gero pandemia torri zen den hori eragin zeiguna, eta bar, eta gauza ederrazko ere bai, diskurtso negartirik ez dute egingo. Baina esan nahi dut, hor gertatu zirela, hor egon zen garai bat, nire bizitzan, kokatu 19an 20an, demagun, potentea benetan, ez? Uste dute behar berezi bat sentitu nuela idazteko gehiago nire baitara kontzertu gutxiago diskoak bai publikatu nituen, publikatu ditut, baina gehienak umentzat, baina batez ere bildu eta lan egin nire estudioan, nire gogoetak, nire zeak, eta horren ondorioa nolabait izan da kafemoka, ez? Zoriontsuak gara? Joango da, Alberto Donostiara, bai inguru bat entzuten, eta gaietako bat izango da, zoriontsuak garen, pisu hori daukagulako, guztiok, eraman beharrekoa? Bai. Javierrek uste du, agindu sozial bat dagoela gaur egun, Javierrek eta beste jende askok, hori ez dut nik asmatu. Zoriontsu izan, asko bidaiatu, en fin, denetik ez dut zerrenda oso egingo, eta hor badago beste trampa bat, nik uste dut, ze, karo, zoriontasun askotan da versus kontsumoa. Kontsumoak ez dizu emango zoriontasunik, ez dut uste, trampa horretan erortzea ez da komeni, eta gainera zoriontasuna momentu batzuk, solte batzuk, egon daitezke, leheno lagun batek esaten zidan, ez? Gero konturatzen gara, ez? Jo, ez dituzunean, esaten duzu, jo, ze ondo garai hartan. Bueno, holakoak bai, ez dira inbeste, eta saiatzen garenean errepikatzen, ez dira ondo ateratzen. Liburu ondo amaituko da, epilogo bat.
jarri diozulako, Itzaurra Saizar Bitoriarena, epilogo bat egongo da, dolu txiki batzuk izango dituelako, protagonistak, Bai. baina beti da hau amaiera hon bat, ez dana amaiera, bizitzak jarraitu egiten duelako, aurrera goaz, ezinbestean. Sekretutxo bat kontatuko dizut. Ez zegoen epilogorik. Eta gero pentsatu nuen, jo, ya estamos. Osea, gure zera hori, ez? Rockero, bueno, gaire bateko zera, 80. hamarkada, no future, ez daki ze, zanuen, banik aukera bat emango diot Albertori, berak hainbeste baloratzen duen maitasun arloan, aukera bat emango diot. Eta horixe da, epilogotxoa, ze hori zabaldu, eta arriskutsua izan daiteke, ni badakin nire giroko batzuek, eta esango dutela, bueno, orduan ze, edulkoratu egin behar alda bukaera. Bueno, asumitzen dut arriskua. Askok lagundu didate, iturri askotatik edan dudalako liburua idazteko, baina aipatuko dut Jon Benitoren lagun minak, hor ere genero bat baino gehiago biltzen ditu Jonek, narratiba eta poesia, bere belaunaldiari loturiko liburu bada, eta uste dut konpartitzen ditugula kezka bat baino gehiago, hitzarekin zer egin ere kezka du Jonek liburu horretan, zertarako erabiltzen ditugun hitzak, noren mesederako erabiltzen ditugun, eta asko partekatzen dut hori berarekin, eta oso hurbil egin zaidan liburu bada. Uste dut, espainolez, el arte del placer, edo l'art de la joie, euskaraz ez dut uste itzulia izan denik, Goliarda Sapientzaren liburua. Zoragarria da liburu hori anarkista, feminista, bere pertsonai nagusiak, modestak, badu suzko energia bat, eta biziki sutsuki ere idatzia da, liburu eraldakor bat, eta zinez gomendatzen dutana. Bai, bueno, ez diot inori gauza handirik deskubriduko, baina Obabakoak aipatu nahi dut, oso liburu polita irakurri nuenean, esan nuen, bueno, euskeraz badaukagu benetako literatura, eta Obabakoak benetako literatura da, hizkuntza ederrean idatzia, oso modu ederrean idatzia, benetan gomendagarria. Behin batean, kartazaleak Montevideoko karta bat ekarri zigun, eta anaiaren karta bat zen. Itsasoa oso ondo pasa zuela esaten zigun 11 lerro ederretan, eta lanik etzela falta Montevideon. Albertok Kafe Mokan musika berezia jarriko du, une oro oso zaindu egongo dan kontu bat izango da. Zergaitik gustatuko zaio horren beste, Mikel Aspiros, jasa, Albertori, zer dauka jasak? Bueno, jasak edo Albertok. Nik uste bi gauzak hori. Alberto Javierren alter ego modura ikusten dut nik, ezta, novela irakurri ondoren, eta Javier oso jaztalea da. Bueno, nik uste dut elementu bere bizitzan, elementu garrantzitsua dela musika eta jasa ere bai, eta liburuan horri izateak zentzu badauka. Ez da biderik errazena izango? Javier, batak eta besteak musikari dagokionez, ez da biderik errazena izango momentu baten esaten da, gogoetaren bat, Aurorarekin, psikoanalistarekin, publikoak eskatzen duenaren atzetik bazabiltz, segurazki sorkuntzan izango duela eragina. Txarrerako bebai, edo askatasun hori mugatzeko, batak eta besteak, musikari dagokionez, esploratu dituzuelako zeuen bideak, horrek dakarren segurazki post guztiarekin eta arrisku guztiekin. Hor, liburuan badago tesi bat, ez dakit Mikel ados egongo den, eta da, gaur egungo etengabeko promozioan bizi beharrak baldintzatzen duela, eragiten diola sorkuntzari. Da, tesi bat hor planteatzen dena, nik ere badaukat, egileak badu kezka hori, orduan, gai hori planteatzen da, zalantza hori planteatzen da, ez dakit, Mikel? Bai, ni eta hoz nau, hor dauke murruka bada, ez da, sorkuntzaren askatasuna nola gorde, bero saldu beharraren obligazio horitatik. Eta, hortxe berriz ere askatasunaren zehazta, kontzeptua.
Gero berrikuntzaile guztiak eta abanguardiak hortik datozelako be bai, apurtxoet esperimentazioetik edo bestela guztiok berdin egingo genuke, bada hor kontraesanean dagoen gauza bat be bai. Bai, alaxe da be bai. Nik uste dut garrantzitsua dela sorkuntzan abstrakzio bat egitea, gero alde komertzialetik. Beharrezkoa alde komertzial hortatik, baino liburuan ez den bezala sorkuntza alde komertzialetik bakarrik enfokatzen baldin bada, edo batez ere hortik emaitza seguruna ez da izango hain erakargarria. Zer moduzko irakurketa egin duzu? Esan dugulako, azkenien gogoeta batzuk eta gogoeta intelektualak egongo dira, beste batzuk azalekoagoak izango dira, ironikoagoak, beste batzuk, denetarik nostalgia apur bat egongo dabe bai, iragandakoari, kritika sozial egongo dabe bai. Zer moduzko irakurketa izan da, Mikel? Oso ederra niretzat eta oso gertukoa. Javierrekin denbora asko pasaia dudalako, eta harreman estua dugulako, eta orduan askotan iruditzen zitzaidan berarekin hizketan airetiko banintzu ez dela, ez da? Gai hauetako desente aurretik hitz egin da ditugulako gure arteko bazkarietan, eta oso gustora irakurriet, behin irakurtzeko denbora izan dut bakarreko oraingoz, eta berriz irakurri behar dut, eta gaina uste dut, naiz liburu ez luzea izan, patxadan irakurri beharreko liburua dela. Kapitulo motzak, baina hausnarketa eskatzen dutenak. Eta asko gustatu zait alde hortatik nola enfokatu duen esan nahi zituen gauza guzti horien tempoa. Orduen musikari ok hitz egiten duzue, musika ez den beste ezo zertaz be bai, zeuen artean. Bai. Iradokitzen dalako momentu bat ere gu musikaz gabiltzun. Ez, baina egia da furgoneta izaten dela leku berezi bat, eta bide ematen dizuna hitz egiteko, eta Mikel Eginia 30 urte dira elkarlanean, eta horre solasaldi asko egon dira, tartean, ez da? Esango dizuet, hasiera batean pentsatu nuela beste dispositibo batez baliatzea, eta protagonista taxista bat izatea. Baina, eta, saiatu nintzen, eta asko idatzita, baina ez zidan ematen behar nuena. Eta orduan pentsatu nuen, behar bada kafetegi bat izan daiteke. Eta horrekin gustura galditu nintzen. Hobeto, kamarero bat, taxista baina, segurazki. Bai, baina esan nahi dut, horretan, espazio horretan, jarri taxia, jarri gure furgoneta, jarri gure, sortzen direla, gai asko eta... Kazetaritza lanbiderako eta baita kritika munduan gabizenentzako liburu oso on bat ez bi ekarri doaz, kasu honetan biak bai dira Josu Martinezek editatutakoak, eta oso baliagarrik dira, adibidez lehenengoko irudiz eta euskaraz, azkenean iten duelako berba, zinemak euskararekin auki dauen harreman horri buruz, historia guztiezen auki dauen harremanari buruz. Euskaraz idatziniko lehenengo liburutariko bat izango da, eta euskal zinemari buruzkoa, klaro. Eta bertan datu pilo bat eta informazio iturri pilo bat jasotzen dauz, orain arte ezagutzen ez zienak, eta gutzune bat betetzera dator, ezta? Horregatik oso gomendagarria. Eta bestetik, Joseba Sarrimendiaren zinema paperak liburu honetan, Sarrimendiak berak 70ko hamarkada amaieran, zeruko argian eta amaitasunan idatzitako kritikak biltzen dira bertan, ezta? Oso interesgarri da, batetik, euskarazko kritikak lehen aldiz bildu direlako liburuan, eta zinemaren historiari bai errepaso bat ematen dutzolako, ezta? Kontuan aukin da, 70ko hamarkada amaieran, zentzura putzuet jala usotzen dela, eta hainbat film estreinatzen hasten direla, eta orduan Joseba Sarrimendiak ikusi eta idatzitzen da, orduan egiten dagolako errepaso bat zinemaren historiari, Donostia Zinemaldiko kronikak agertzen dira bertan, hainbat zinemagiari buruzko monografikoak, eta,
Euskaraz idatzi nahi dugunontzat bada erreferentziazko liburu bat. Bisek, egizan da bisek, dira oso garrantzitsuak. Bada pantailan dira, zinemara eraman da liburu oso interesgarri bat, deitzen dena Berlin Alexanderblatt, Alfred Dobliniek idatzitakoa. Eta egiz esan dabe, nahiz eta pantailan dira askotan eraman izan, ni geratuko nintzen Fassbinder zinemagile alemaniarrak indako telesailarekin, ez da, 4 orduko telesail bat da. Niretzako inoiz egindan telesail erakargarri, mamitsu eta interesgarriena, eta animatzen zaitzuetan hori bilatzera eta begida bat emotera. Benetan ez dutzuelako hitziko, zur eta lur hitziko zaitzuelako. Badagu liburu bat, Katizagirrek idatzinikoa, inoiz ez dena zinemara eraman, baina zinemak idoi moduan idatzitze da, eta ditzen da zinema festa bat da. Donostia zinemaldiaren 70. hamarkadaren harira Donostia Kulturak eta Euskadiko Filmategiak ataratako euskarazko argitalpen bat da, eta dago Miramar jauregian girotuta, eta protagonistak dira Donostia saria jaso, baina hilik dagozan aktore, zuzendari eta zinemarloko profesionalak, ez da. Idatzita dagoen moduari erreparatuz, norra animatzen den bai, zinemara edo pantailan dira eramaten, oso divertigarria dalako eta seguru oso emaitza polite urtengo dala. Zinema barrutik ezagutu nahi duen horok, badauka eskuliburu bat, Teorias del Cine deitzen dena, Francesco Casetik idatzinikoa, eta oso baliagarria da, azkenean zinemaren historia baino, zinemaren teoriaren historia aztertzen dagoelako, ezta? Oso garrantzitsua da, praktika jarri aurretik, zinema egiten hasi aurretik, zinema zelan egiten dan, baino zer dan aztertzea, ezta? Eta badaugo, historian zehar egon dira hainbat teorilari, hainbat pentsalari, kasetari, psikologo, zinemaren fenomenoa aztertu da benak, ezta? Eta oso modu errazean idatzitze dago, eta oso erraz irakurtzen da, eta horregaitik nik gomendatzen dut, zinema arloan murgildu nahi duen orok, begira batia emoten dutzen, liburu polit eta ederroni. Niri irakurtzaletasuna txikitatik datozte, eta nik uste dut dela gorputzak berak eskatzen duztan gauza bat, ezta? Askotan bizi gara gizarteak ere ematen gaitu topera, 1000 gauzatara ibiltzea, atzenik esartzera, baina literaturak baduka gauza bat dana patxada. Eta nik uste dut horrek bain neure buruari, gorputzari eta orokorrien neure identitateari bai oso on egiten dutzola. Asko disfrutatzen dut irakurtzen, asetuitzen hau, eta bada gauza bat inoiz enekena neure bizitzatik kenduko irakurtzea. Lekua bera, eta izenburua be Kafe Moka, lekua bera izango da, oinarrizko novelan, ez dugu esango beste protagonista bat, baina guztia gertatzen da bertan. Gauza batzuk kenduta, etxean egongo da, dendaren baten egongo da, esan duguna bai ingururen batera joango da, baina endaiko ondartzetik bai bueltatxo bet emango da asteburuan. Mailerekin baditu, solaskide bat dauka, Maili izeneko neska bat, emakume bat, horrekin ere baditu, bere saio digitalak, hizkuntza hobetzeko eta hitz egiteko, eta bar. Baina bai, gehiena kafetegian. Gogoeta horiek, Mikel Sesentxazio, esan duguna, zer aldatzen dantana? Bai, harin aldatzen da, eta gogoeta hauek egiteko eran, hor nabarmentzen da Javierren irizpide askatasun hori nola erabiltzen duen, ezta? Eta Saizar Vitoriak prologoan esaten duen bezala, fede honeko liburu da. Eta orduan, bere Federico Nenakin bere iritzik askatzen ditu Albertok, topikoen kontra, eta nahi hori da gehiek gustatu zaidana. Gaur egungo buenismo hortatik kanpo gelditzen dien iritzik diela, edo emateko era behintzat. Esan ezin dena. Une oro daukagu gauza batzuei buruzko iritzia, segurazki publikoki, ez da politikoki zuzena izango, gordetzen dugu, lagunen arteko kontu bat izatera pasatuko da, gauza askori buruz, bai? Bai, adibidez, musikarien mundu azari gara, ez? Oso interesgarria da ariketa.
musikariekin hitz egitea, maila pribatuan, eta naiz Mikel Iburuzari, orokorrean, edo gero beraien elkarrizketetan eta esaten dituzten gauzak. Esan nahi dut, garbi dagor zentsura handi badagola, ez? Gaur egun ere. Tonua, aipatu duzu, Saizar Bitoriak, horri buruz esaten digulako, ezta? Albertok bere gogoetak egingo ditu, baina nola esaten duen da? Azkenien atsegin egiten duena, edo itxurari dagokionez? Atsegin eta dogmatik urruti, ez da? Iritzik eta ez iritzi ziurrek ere, beti ate bat irikita uste du Albertok, hori da bere ustea, baino beste zerbait jakingo balu, behar bada darko luke. Eta gero, tonuaz ari garela, badago zerbait oso gertutik ezagutzen duena, Mikelek. Eta da, musikan ere beti saiatu naiz, eta berai esker, uste du lortu dugula, neurri batean mitzat, tonu bat. Eta tonua da, tempoa da, erregistroa, da zuin hori, zera guzti hori hortan saiatu gara, eta novelan ere saiakera hori dago, ez? Horregatik dago gero 1000 aldiz berrirakurrita eta tonua eta belarria eta horre egotea zea bat, ez? Giro bat, gure ere lan musikalean bezala, ezberdina da, baina badaude antzekotasunak. Giro bat, erritmo bat, ahots bat. Bai, ahots bat ez da lakarra izango. Ari naiz, egia esan gauza hon asko ekartzen ari da liburu hau, interesa, biztu da, ez dakit ondo zergatik. Ezagutu gabe, ja jendeak, bigarren edizioan gaude berehala hori batetik, eta gero kritikak eta jende asko ari da helarazten, niri eta argitaletxeari eta iritzean. Ez oso polita da, adibidez, pertsona batek esatea, Albertoren laguna konsideratzen dela, edo beste batek esatea ezagutu dituela, ezagutu gabe, kafe hori, noski, baina usaiak, dekorazioak, gauza asko esaten ez direnak, liburuan, nolabait ezagutu egin dituela. Horako gauzak, niretzat importantea dira, saiatzen zara hori da, ez? Ahots bat, lantzen, ahots alik eta pertsonalena, eskuratzen edo isladatzen, gero, eta neurri batean lortzen baldin baduzu, edo baldin badago zerbait oso alde hortatik erakargarri egiten zaiona, jendeari, niretzat ederra da. Gurasoak, lana, bikotekidea, etxea, dena galdu duenean protagonista familiako sekretuetan aztarrika hasiko da. Barrura begiratzeak dakartzan ezkutuko gatazkak azaleratuz. Idazleak berak, 23 urtez bizitako gaixotasunaren kontakizuna dakar liburuak. Dolua eta argi ilunen artean, literatura sendagai bihurtzen deneko errelatoa da. Eguneroko irudi eta gaien bidez, egileak sentimendu orokorrak transmititzen dizkio irakurleari, modu argi eta indartsuan. Gonbita luzatu nahi diot ikusleari, euskal irakurleari, oroar, gure kafe mokara etor dadin, bertan topatuko du hitzaren nolabaiteko ospatzea, hitza modu zibilizatuan, egia borobilik gabea, kontrastea eta ateak irekitzea bilatzen duena. Beraz, animatu, ongi etorriak izango zarete kafe mokara.